Zetxarra egiten du. Bai, euria egiten ari. Eta hotza asko egiten du. Bai, Gustatzen barrura. Bai. Ue, eta argia? Pues aurkituko dugu. Bai, lehenengo agea, ez? Agian betikan dago agian. Bai, guazen behira. Horregungo dira denak, ez da? Entzun duzute soinu hori? Bai, ez da ezer izan. Ez, guazen gora. Guazen gora. Behar egongo dira. Naroaren mobila lurrean dago. Naroa eta olaia, por cierto. Ez da. Zer da, hori da. Guazen. Eta hori. Zer da. Guazen, Marianero. Guazen. Non gaude, venga, guazen, korri. Ez dakit non nagon. Naroa, Marianero, olaia. Bai, ez, bueno, garrantzitsuena da dena gaudela eta denak euskararen alde.